Kaixo, teknologiako lehenengo taldia eta gure proiektu orkestra gatoz, eta ikusten zuten bezala pertsiana da. Guk imerken duna, egunak ditu bezain porto gure etxeko lehiua automatikoki igotzen hasten pertsiana edo errezela bat. Hortako hainbaten baldintza genituen. Osai analogikoak erakidar genituen, kanpoko argitasunen arabera erreza automatikoki igotzen eta jaisten da. Gaurkako neurri bat genituen. Irudeon biak berren biak, irudeon zentimetroko kaxa batian sartzeko adinean neurria izan dut denez. Hortak erabilitugu materialak izan da, egurra, iltziak, tela, burdizko barillak, botorra erreduktoriakik, polea, gila eta txiki bat, ibilbide abaierak, erresistentziak, LDR, potentziometroa, lediodoa, transistoria, pila eta kanbiak. Lehenik eta behin lauki bat moztu genuen proiektuan basi daiteko. Berandua bi lauki zuzen lortu genituen pertsianan zutabiak izateko. Bi zutabiak hiltzeekin lotu genituen azpitik basea eta oin eta geho bi barilla jarri genizkion pertsiana iteko. Pertsiana iteko behotela jarri genien, moztu genuen aterki batetik eta lotu genuen kolakin. Eta geho genuen pertsianai pixua jartzeko barilla bat jarri azpilan. Eta jaistikoan etengailua izan patuz eta. Pertsianan ondoren zirkuitua sua montatu genuen, gusten zuten bezala. Eta jazta. Hortako auki genituen arazoak izan ziren ez genekigula non jarri kable bakoitza. Orduan, hasieran etengaiutako batek ez zuten, orduan inbergen izan genuen aldatu eta dagozkion lekuan jarri. Eta hortaz gain, hemen ikusten zuten bezala, hau jarri behar izan genion ze ez zuen ondo jotzen beko barillak etengaiu hau. Eta guain ikusin gogu. Argia piztian eguzkia atetzean. Igoiten da pertsiana. Eta gero ilentzian zertzuten da. Eta tapatzen, mailuntasuna emateko, ezta? Bai. Garo, eske argia ez dugu itzali. Itzali gelako argia, bestela? Itzali gelako argia. Handik bestaletik. Vale, a ver, orain bai. Gora. Eta, bera. Vale. Hau izan da dena, eta espero gustatzea. Osongi. A ver.